Asko dira urtetik urtera Donostiako alfombra gorritik pasatzen diren izarrak, aurtengoan agian 3 nabarmenduko genituzke. Denzel Washington, beste bat uste dut Benicio del Toro izena dula, eta hori, Camino, noski, bai. Josean Bengoetxea, 50 urteko Egia auzoko donostiarronek 4 film luze aurkeztu ditu aurtengo zinemaldian. Gutxik dute horrelako marka, baina Bengoetxeak ez dio garrantzi handirik ematen. Bere kurrikulumaz galdetuta 3 gauza azpimarratu ditu. Fernando Amezketarraren ondorengo zuzena dela, musikari frustratua eta Donostiako taberna mitikoenetako baten bazkide fundatzailea. Bukoski taberna, 5 urtetan lagunen artean edanen genuen taberna, eta orduntxe erabaki nuen aldaketa bat ematen bizitzai eta antzerkiakin hasi nintzen. Duela 25 urte izan zen hori, ordutik ona beste askotan tokatu zaio tabernariarena egitea, eta baita baserritarrarena, ertzainarena, sindikalistarena, enpresariarena, apaizarena, ehiztariarena, gehienetan zintzoak, batzuetan oso maltzurrak. Josean Bengoetxeak daukan pertsona arrunt itxurak lagunduta sinesgarri bihurtzen ditu denak ere. Veanlo como una ventaja. Nik uste garrantzitsua dela norberaren burua onartzea, ez? Galan handi horien paperarik ezin dudala egin, nire paperak eta uste asko dirala, ez? Asko eta toki askotan, berdintxu ibili baita zinean, antzerkian edo telebistan, eta hala ere, oraindik aktore denik sinetsi ezin da dagoela ematen du. Mozkortu ikao. Egia esan hasi nintzenetik ez dut beste lanbiderik izan, eta bai, arro nago. Ambizio gutxiko izan nahi izan. Buru horra bai, eta langilea ere bai. Beti behar nuen baino lan gehiago egiten, ez? Beti sentitu izan dut. Ia tokiz kanpo neola eta barruan egoteko areagotu behar nuen lana, ez? Besteen mailara edo iristeko, ez? 2009an baina den aldatuko zuen papera egin zuen. 2000 urtien ondatu ingo dalako. Netzat Ander da inflexio bat, ez? Ez da muga bat, nik non nahon, zegiten nahi izan, ere buruari ere garrantzia emateko eta sinisteko benetan egiten nahi naizelak badaukala islada edo eta nire buruarekin ere konforme egoteko edo abia puntu bat izan zen. Roberto Castonen filmak hainbat sari jaso zituen mundu osoan, tartean Berlinaleko Zika saria eta Europako Parlamentuaren Lux saria ere, eta Joseanek berak 4 interpretazio sari eraman zituen beste hainbat nazioarteko zinemalditan. Ander, este es José. Permiso. Etorkin batekin maite mintzean bere homosexualitateaz jabetzen den baserritarraren papera etzen makaleko erronka. Bai, erronka zan, nik gidoia jaso nun, zeozer mugitu zian barrutik, beldurtxo batzuk ere bai, eta horrelako arra sentitzen dudanean, buru belarri botatzen naiz. Bai, nik behar dut hori, arrisku hori sentitu edo arriskua sentitzen detenean, hau da nire tokia, hala ulertzen denik interpretazioa. Irizpide horri jarraituz iritsi da Josean Bengoetxea aurtengo zinemaldira eta bertan aurkeztu dituen 4 filmetara. Dagoeneko laguna duen Roberto Castonen bigarren lana, Tentelak eta Ergelak film korala da, eta bertan Josean 4 protagonista nagusietako bat da. Ian ere proiektu hori pertsonalena, esango nuke. Robertoren filmografian azaldutako gaiak jorratzen ditu, beti bakardadeak, personaien bakardadeak, eta familia berrien aldarrikapena baita ere. Kotxean. Borja Kobeagaren bitartekarian berriz 3 protagonistetako bat da. Izena aldatuta bada ere, ezaguna da berak Josu Terneraren papera egiten duela, gure historiaren zati korapilatsu baten inguruan komedia eginez. No hay ninguna prisa. Borjak egiten duen apostua arrisku handi bat da. Aurre iritzi asko daude, humorea erabiliote daiteken gauzak kontatzeko, nik argi daukat, ze ni humoretik nator gehien bat, eta nik uste humorea dela armarik bortitzenetakoa, kontatu nahi dituzun gauza kontatzeko, terapiak egiteko, nahi duzunerako. La verdad es que lo hemos hecho con muchísimo cariño. Es una comedia, es un drama, no sé muy bien lo que vais a ver. Humore gutxi berriz gure historiaren zati ilunenetakoa kontatzen duen Lasa eta Zabala filmean. Kontatu behar zen historia bat. Pablo Malo gaur egun, eskarmentu handiko zuzendaria da, eta berak argi zeukan, kontatzeko garaian ezin zela azalean geratu baizik eta barruan sartu beharra zeukala.
Hemen Joseanek paper txikia du, errefuxiatu batena, baina beste lan garrantzitsu bat egin zuen filmean. Christian Mertxan eta Jon Antza, Lasa eta Zabala gorpuzten dituzten aktore gazteen coach edo entrenatzailea izan zen. Nik uste lan politia egin genula eta bueno, buru belarri sartu ziala bi hauek, disfrutatu zutela, dena eman zutela, Jonek eta Christianek, eta bueno, espero dut emaitza horregotea denentzako. Eta nola ez, loreak. Txogatuta nago, emozionatuta pelikula honekin. Bai. Maixutasun handiarekin egindako pelikula da. Nik ez dakik gero ja maskorrik lortuko ote duen, edo ez, bueno, bosta xola. Hor egotea badauka nahiko merito, eta zeti zut. Bi hauen jeje, Goinaga Garainoren maixutasuna itzela da. Eta nire hiru lankidena, hiru aktoresa handi hauena ere ez esanik ez. Osea, hirurak daude de premio. Askotan esan da hiru emakume eta lore sorta misteriotsu batzuk direla film honen protagonista, baina bada beste bat, istorioaren giltzarria, eta hori Josean da. Ize izango nintzake, lore bat, bertan. Lore bat, jendeak ikus dezala. Jendea harritu ingo da, pelikula honekin. Bai. Iritsiko da publikoaren erantzuna eta palmaresaren eguna ere, baina Josean ez da horiekin gehiegik eskatzen. Glamurraren erdigunean egonda ere, badaki eguneroko eskarmentuak erakutsita aktore izatea zer den. Hitz baten laburtu daiteke, inseguridadea, ez? Inseguridade horrekin bizitzea ez da, bueno, erreixa. Eta ulertzea, inseguridade hori bera dala boterea ematen dizun arma, ez? Euskal Herrira oso maiz badator ere duela 6 urte Madrilen bizi da Josean Bengoetxea, eta bertan bukatu berria du azken filmaketa, La mano invisible Isaac Rosaren nobelaren bertsioa. Bertan Joseanek harakinarena egiten du, beste zenbait langilerekin batera pabiloi ilun batean sartuta, etengabe eta helbururik gabe lanean. En realidad todo esto es una metáfora de una sociedad, de la sociedad actual y de los valores en crisis. La mano invisible gainera proiektu kooperatiboa da, bertan parte hartzen duten guztien artean finantzatutakoa. En los tiempos en los que corren y con la crisis galopante que hay más a nivel cultural, pues no queda otra que agruparnos, asociarnos y crear este tipo de historias, ¿no? Ez behintzat geldirik egon eta edozein lanetan ere buru belarri sartu. Implikazioa bilatu behar dugu. Nik behintzat argi daukat. Beste lanbide bat bilatuko nuke. Adibidez, harakinana. Ez du ematen horren beharrik izango duenik. Josean Bengoetxeak badu dagoeneko tokia eta edozein erronkari heltzeko prest dago. Lehengoen eskaini zidaten, hemen dagoen zuzendarietako batek esan zian, bere hurrengo pelikulako travesti baten personajeeteko egiteko, eta sartuko nintzake, baina buru belarri. Espero du handik tokia egotea, ez? Niretzako hemendik aurrera.